Nire izena Maria da, 18 urte dauzkat, gizarteran gintza ikasten ari naiz Vitorian Gasteizen, Solasetxe Gorabiden Deustuko klub batean nabil. Aitor Tejedor naiz, 28 urte ditut eta Osakidetzan egiten dut lan. Eta baita ere, antzerki munduan ere, hainbat lan egin ditut. Kaixo, Alain Ojinaga naiz, 18 urte dazkat, gizarteran eta gizarte hezkuntza ikasten dut Deustuko Unibertsitatean. Ni Ainhoa Oleaga naiz, 19 urte ditut, da sarriko nago ekonomikak ikasten. Gorka Gil naiz, 18 urte ditut eta lehen hezkuntza ikasten ari naiz Deustuko Unibertsitatean. Hementxe webserian parte hartzea izan da niretzako erronka bat hasieratik. Proposatu zidatenean, alde batetik esaten nuen, ez dakit non arraio sartuko naizen, baina beti izan da esperientzia polita eta niri ikasteko pila bat balio izan dit. Niretzat hementxe webserian parte hartzea esperientzia oso bitxia izan da. Kameren aurrean egoteko lagungarria izan da. Eta lagunak egin ditut, momentu oso politak izan ditugu. Hasieran kriston lotxanekan, baina azkenean moldatu egin naiz eta erraz egin zait. Egia esan da, esperientzia berria izan da, ez nire lankideak, ez genuen inoiz olako ezer egin. Hori, ikasi dugu, kameren munduak, hori, argiak, nola ipini, zeizaila den benetan estena bat grabatzea, askotan nola kostatzen den gidoia ikastea, eta hori, kameren atzean dagoen guztia ikusi dugu, ze normalean ikusten dugu zineman eta bar, nola dena dagoen perfecto, dena ondo, baina gero atzean dagoen lana, nolakoa den benetan ikusi dugu. Lehenengoz kostatu zitzaidan, ze ez dut inoiz antzeslan bat egin eta nola egin behar dudan eta gauzorik ez nekien oso ondo, baina gero praktikatu nuen eta ondo egin dut. Nik uste dut gehien gustatu zaidana, kanpoan egin duguna, ze azkenean joan ginen kobetasera, eta kanpoan grabatzea oso ondo egon zen, ze egon ginen aste osoa estudio batean, da pizkat ateratzea eta kanpotik grabatzea oso ondo egon zen. Gogokoen izan dudan atala izan da afari bitxia. Nik uste dut izan zela azkenengo kapitulua eta denok nahiko alde batetik gogoarekin bukatzeko eta oso divertigarria izan zen, zen nolako giroa sortu zen denen artean eta benetan nik uste dut hori izan zela niri gehien gustatu zitzaidana. Gehien gustatu zaidan pasartea, sukaldean ateratzen naizena hori janaria egiten hori asko gustatu zitzaidan. Gehien gustatu zitzaidan historia, Telmo gorpua eramaten duen momentua, ze grabatzerakoan oso barregarria izan zen. Gutxien gustatu zitzaidana, dutxarena oso zaila izan zelako grabatzeko eta horrela. Aragiarena, dago atal bat, aragia ian behar nuela, eta aragia benetan, ez da ikusten baina kiratz, usain, kriston kiratza zukan, da kostatu zitzaigun grabatzea, ze negoen botaka egiteko, neukan hemen janaria eta ez nuen bota nahi, baina oso txartu pasatu genuen, sukalde osoa, kiratzarekin oso txartu pasatu genuen. Gutxien gustatu izan zaidan kapituloa niretzat izan da partekatutako dutxa, nik uste. Alde batetik, pizka bat ematen duelako pizkat lotxa, alde batetik, eta bestetik, komunean ere, pizkat zaila zelako grabaketa egitea, baina beste baita ere, gero emaitza ikusterako orduan egia da oso kapitulu ona geratu dela, Telmoren pertsonaia hasieran, nirekin ez zeukan batere zerikusirik. Ez nik uste dut oso kostatu zitzaidala hasieran, piruleta eramaten du,
gero gauza osagarri desente ditu, ez? Eta alde horretatik, kostatu zitzaidan sartzea paperean. Baina gero egia esan, bigarren egunetik aurrera ja, pertsonaia nik uste dut egin dugula oso harreman ona, ez? Pertsonaia eta nire artean, ez? Eta horregatik, oso pozik geratu naiz emaitzarekin. Antzekotasun asko zituen. Azkenean, neskak, Maria eta ni, ginen, Maria Idoia zen, baina hori ginen mutien atzetik zebiltzanak. Osea, azkenean mutiak oso astoratuak ziren eta deneterek egiten zuten, da beti geunden Maria eta biok atzetik ikusten, zehaztakiria egin duten honetan edo ora, da ez dakit. Benetan, Maria eta ni olakoak gara eta askotan euren atzetik ibitzen gara, así que bai. Egia esan, pertsonaiak badu nire ikutu bat. Alde batetik, ni batzutan oso despistatua izaten naiz, eta horregatik Telmok ere, badu harremana, baina egia da beste gauza askotan ez daukagula harreman hori, ez, medikuntza ikasten ari da. Baduela nire ikutu bat, egia esan, alde batetik, despistatua delako, eta, baina tipo ere originala da, eta nik uste dut baduela nire ikutu hori, bai. Nire ustez zabik badauka nirekin zerikusia, eta atera diren keinuak edo jarrerak pixka eta leinenak ere badira, ez bakarrik zabirenak. Ez ari asko kostatu, azken finean, gorpuarena ez nuen ez ere esan behar, eta ezen oso zaila, baina atzainarera pixka bat kostatu zitzaitan lehenengoz, baina gero erraz egin duen, ondo egin du dela. Nire lagunak eta nire familiak gogo asko zituzten bideoak ikusteko eta barri asko bota dituzte, así que ondo. Nire ingurunea, nire familia eta lagunak esaten dute, ze proiektutan sartuta zaude, ez dakit, harritu ziren hasieratik, ez webserie bat, eta zer da hori, ez, eta batzuk ez dakit, familian batez ere, dakite zer den, baina azaldu nien, eta benetan, esan zuen, aurrera, animo, eta egia esan oso pozik daude, ni ere pozik nagolako emaitzarekin, beraz, aurrera, zantzidaten hasieratik. Lehenengo nire gurasoak ez zuten sinesten, ni beti nago txantxarekin eta osorekin, eta baina gero ondo iruditi zitzaien historia, webseria hau grabatzea, eta nire lagunak beti txantxa egiten ziaten, ze gorpuarena egin dudalako, eta... ekipo guztia oso gustera egon gara, bai zuzendaria, bai kamera, oso ondo eraman gara gure artean. Azkenean bazkaltzen gelditzen ginen, así que lagunak egin gara, da ondo. Aukera izan da, errepikatuko nuke. Esperientzia hona izan da eta gogoratzekoa. Errepikatuko nuke, batez ere hori kameren aurrean zailtasun hori kentzeko, eta, hori irekita nago beste gauzetara. Olako proiektu bat proposatzen badidate, nik uste dut baiezkoa esango nukela, baiezkoaz egia esan asko ikasten da, eta izan dugun harremana horrelakoa baldin bada, baiezkoa borobila, esango nuke.